Tatzuk badakizu erraten ezetz, badakizu non dagon zure muga eta badakizu hor muga jartzen, bertzia epaitua edo asertzeko beldurrikan gabe. Azken aldin gure formakuntza hitzaldi eta olako asamblea gixak hauetan, hau izan atetzen den gaia da hori, ez? Ezin limitea paratu, ezin muga paratu, bertzia ez gaizki sentitzuko hobe dute ez errantanik lan gehiago erami, sortzen die perfile ezberdinetako jendirik kriston angustia, eta da gai bat haunitzatetzen dena azken aldin gure ingurun, ez? Bai, da, nik uste dut ez dugula inoiz lanketa konstiente bat egin gai horrena, ez? Txikitatikan joan gara inertziaz ezetzakin hurbiltzen. Badire pertsona batzuk denari badazpada ezetzarraten joterat, ez dira usartzen deus egitea. Eta gero, haunitz gaude baita ere, konplazentzia hortan erori garenak, ez? Bertzia ez aserretzeko, beti erraten dut bai, eta horrela bertzia konten dago, gatazkak ekiditen ditut, eta ez gara konturatu igual, pues, 15 urtetan ez dugu landu, 5 urtetan ez dugu landu. Ze familian erakutsi ziguten modu batin jokatzen. 15 urtetan ez genuen landu. Eta bai eskolan, bai lagunekin, reforzatu zen gure jokatzeko modu hori. Eta haietzen gara, pues, 25, 35 edo 45 urtetara, eta konturatzen zara momentu batin, pues, nahi baino gehiagotan erraten duzula baietz, ez? Igual momenturen batin etzaudela gustora, momenturen batin igual gustora erango zenula jo bira, eskerrik asko binonez, ez momentu honetan ez zait komeni, ez dut gogorik, edo ezin dut, binon bertzia ez mintzeko baietz erraten duzu. Eta hori pasatzen ari da, haunitz, gure inguruan, ez, bai guraso, bai irakasle, eta horrek ondorioztatzen, eramaten gaitu ondoriora pixko bat, ez dela gure kontua bakarrik. Segurazki ez da gure gana etortzen den jendean pasatzen zaion gauz bat bakarrik. Ez segurazki jende gehiagori pasatzen zaio. Orduan, polita da, zegoan girun, aur txikiekin ari gara lanen, ez? 2 eta 7 urteko aurrekin, eta txiki-txikitatik lantzen alden gai bat da hau. Ez, txiki-txikitatik jolasakin, mugimenduakin laguntzen aldugu aurra, pixko bat bere mugak jartzen. Erakusten zer nahi dut, zer ez dut nahi, ez? Pixko bat aurrak konturatzea momentu bakotxean zer egin nahi dut, eta horrekin koherentia izaten. Zaunitzetan pasatzen da, ez? Nik ama bezala espaldin badakit ezetz erraten, nire txikiak parkean lagun bateri ezetz erraten diolekan, agian gaizki sentituko naiz, ai, mine maiozu tortita pixko bat, ez? Eta horrela, nahi gabe, bertze laguna konten gelditzen da, baina zure txikia ikasten ari dena da ezetz erratia ez dagongi. Orduan, normala da olako kasutan inkomodo sentitzea. Normala da olako kasutan haunitzetan nola jokatu ez jakitea. Binon, polita da, konturatzea ez, psikomotorizitatean, jokoan bidez, modu inkonstiente batean, planen konstiente hortan, nola lantzen aldugun mugan gaia. Nola lantzen alden ezetzan gaia. Eta azkenen ez dela ez xuria, ez beltza. Azkenen agresibidadea punto batean ona dela. Kontua da agresibidade hori ongi bideratzea. Eta bai 2 urtetan, 7, 14, 34, joatea lanketa egiten, nola bizitzen dut nik momentu honetan gatazka. Nola bizitzen dut nik momentu honetan ezetza, aserrea, agresibidadea, ez? Zer mugitzen dit. Nire bikoteari gai naiz ezetz errateko, gai naiz sentitzen dudan guzia errateko, nire lagunei erraten diet ez momentu honetan ez dut nahi hau, edo hau ez zait gustatu, mindu nau. Nik zenbat eta konstientego izan gauzaiek, orduan terrexago izango zait ikasleekin naiz nire seme-alabekin gai hau lantzia. Ze askotan ze pasatzen da guraso heldu bezala. Nahi duzu zure txikiak mugak jartzen jakitea, nahi duzu koherentea izatea, nahi duzu bere oso zentratu egotea, eta agian zu ez zaude. Orduan berak ikasten ari den momentuan, zuri aktibatzen zaizkizu beldur guziak, eta ez dakizu nola lagundu. Orduan, gai honekin ze importantea den 2 planotan jokatzea. Zuk konstientia hartu nola nagoni gai honekin, eta gero pentsatu nola laguntzen aldut nik nire aurra, bai ikaslea eta bai semea edo alaba. Eta, egia da gu gozatzen dugula. Ze, egia da psikometrizista bezala distantzia emozional hori badugula, eta opari bat da aurrei lagundu alizatea beraien prozesu hontan. Ez, ikustea momentu batin txiki honek zailtasuna ditu mugai hartzeko, eta egiten du irentxi, eta gehiago ezin du ligan, lertzen da, orduan zer egiten aldut txiki hau, txiki honek hainbertze ez irensteko, eta lehenagotikan ez erraten hasteko.
edo bertze txiki hori ikusten duguna denari badazpada ez. Badazpada nik, badazpada nahi xostatzen, badazpada ez dut hartuko material hori, badazpada lagunak etortzekin errango diot nik ez duela hortan jolastu nahi ez, badazpada dago muga gehiegi jartzen, minon bere egunerokotasuna mugatzen. Orduan, aurrerri laguntzea pixka eta ate txiki bat irekitzen lagunekin harremantzeko, esperientzia berritara irekitzeko, ekarren opari bada. Guretzat aukera izatea, akonpainatzeko aurrak prozesu guzti hortan. Orduan, hoixe gure gonbidapena. Zuek, zuen burua pixka bat barrenera begitu eta ikustea ez, nola bizitzen dut nik gai hau, eta bigarren pauso izango zen nola laguntzen aldut nik nire ikaslea, nire seme-alaba, edo nire iloba, ez? Batutan igual ez zara ez irakasle ez guraso, baina baduzu horri ilobatxo bat, edo zure lagun batek badu seme-alaba bat, eta agian berak ez dakit nola kudeatu, baina zuk ikusten dituzu gauzak hortik. Orduan da, pixkat, opari handi hau nola egingo diot nik nire inguruan dauden aurrei.